Ja, ni irikitan itxok, erakusten baiak hemen, netzekit, paso emat edo zeo, ni bakarri segi, ran, bom, eta hor gelditu nitu bai. Garrantzitsuena. Garrantzitsuena, vale. Etzekiat, ze, barrilla garriko ja, o zeo ze garriko dugu, ze? Bai, jarritzen zena ez, tamborra o barrilla? Berdin zait, barrilla igual. Barrilla. Balda kasoka eta guzti. Ez da kasoka. Ba, orduan, bueno, maikainen garriko dugu. Ez, tamborra, engantzea. Tamborra, engantzea eta guzti. Caña hemen. Claro. Sukaldari nahi. Bueno, hauek hau marka ahi. Zuri. Eta, zein berdiat, a ver. Sukaldatzeko makil bat, goiara bat. Sukaldatzeko makil bat berdezu, hartu. Mira, honekin, origina dago. Hori, launak. Bueno, saiatzen hasiko gara, mena gauza tingo dugu. Hau, nola ja, bi hueltak adabilen. Listo dakau. Eta hau eserretzeko, labia hola utziko dugu irikita. Dana puntuan, guain bai. Pom, a ver, bota. Perdón, nik olaitean, berak aitean eskuekin, zuk joi marrezu. Ik berak aitekoan, nik ebai bera. Hoi da. Bilakin batea? Biakin batera, bai. Eskua suelto eraman berdek, eta pom. Ez, bat ola heldu. Bat fuerte. Eta bestia hola, bi behatzekin. Eta bi behatzekin? Alderantziz, eskua alderantziz. Hola. Hoi da, perfecto. Vale. Inkomoda, baina hola. Ez, oitutzen gugunok. Orduan. Hola. Eta Sebastian, badakizu. Sebastian bat bada zeruan. Donosti bat bakarra munduan. Horra, el liao, berriro, venga, onta ningo ya. Guazen, así, venga. Sebastian bat bada zeruan. Donosti bat bakarra munduan. Tron. Hoi da. Eura da santua, ta hau da herria, ordan zer dan gure Donostia. Tron. Bueno, nahikoa, platera da trinbiar deu, eta gero jarriko janik. Dolfin, galditu nauk, azaldu bihar naizela amaiketan area prestatuta,